Ariketa honetan, ematen dizkiguteia polinomioak erdi deskonposatuta. Bai? Lehenengo kasuan x karratu ken hogeta bost, bider x karratu ken 6x gehi bederatzi. Zer dinonik erdi deskonposatuta, bueno, hemen, holako bat daukagunean, ez okurri du bidertzea. Bale? Zer laugarren mailako bat geratuko zen, eta Rufinerin bitartez hasi behar izango zineten deskonposatzen, erdi deskonposatuta daukazuen polinomio bat. Bale? Orduan, hemen zein behar dugu? Ba, hauek biak deskonposatu. X kartu ken hogeta bost? Errez, biderka gora berezia. X ken bost, bider X gehi bost. Eta X karratu ken 6X gehi bederatzi ere, biderka gora berezia da. Ba, X ken iru berbi. X ken iru berbi. Beraz, lehenengo amaitu. Bigarrena, B, X karratu ken zazpi X, bider X karratu ken amairu X gehi berrogei. Bueno, hemen ditugu bi polinomio, baina biak bigarren mailako, baina ez dira biderkaura bereziak. Lehenengoan, bai daukagu txoioso bat, ze biderkai komuna daukagu X, torno atatzen. Baina, bigarrenean, aplikatu behar dugu ekuazioa. Osea, bere erroak kalkulatzeko ekuazioa eta ebatzi behar dugu. X karratu ken amairu X gehi berrogei berdin 0. X berdin, amairu plus minus erro minus amairu berbi, ken lau bider bat bider berrogei, zati bi bider bat, hau da, amairu plus minus erro eunda irurogeta bederatzi, ken eunda irurogei. Zati bi, erro barrukoa behatzi, beraz bere erroa iru, orduan, amairu plus minus iru, zati bi. Hau da, amairu gehiru, amaisei, zati bi sortzi, eta amairu keniru, amar, zati bi bost. Orduan, zelan amaitzen da deskonposaketa hemen? Bueno, ba, bigarren polinomio horretan, bigarren mailakoren koefizientea, x karraturen koefizientea ipini beharko genuke bidertzen hemen, bat denez ez du ipintzen, eta gero, x ken erro bat, bider x ken beste erroa.